guztioi eta eskerrik asko gaur ekitaldi honetara etortziagatik. Gaur egun berezia da Euskal Sozialistendako. Beti da oso berezia gaurko eguna. Oroimena, Isaiasi omenaldia egiteko eguna, oroitzeko eguna. Urtero egiten dugun moduan, baina baita ere egunero egiten dugun moduan, baina gaur askoz bereziagoa da guretako. Gaur hemen gurekin pertsona bat falta da, arrosa bat falta da. Ederki asko hemen sufritu duguna errepresentatzen zuen pertsona bat, erresistente bat, sozialista on bat, Paco falta zaigu.